Benetan hemen giro flamenkoa jarriko duten gonbidatuak ekarri behar ditugu, esan bezala zuzenean abestuko digute gainera. Biba Sonakai! Iepa! Hartu da zei Iepa! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Zer modu formatu nahi? Ongi gindu? Bai. Bueno, aurkeztuko ditugu lehenengo Jose Luis Jimenez Beltza eta Jonathan Camacho Joni. Nola nahi duzu deitzea? Joni eta Beltza? Bai, Beltza eta Joni ongi dago. Oso ongi. Dena den, Beltza izen guztien gainetik Sonakai dago. Eta Sonakai guztiekin. Ez zenuten inor kanpoan utzi nahi? Ez, bueno, guztiekin da gure bigarren diskoa. Gure lehen labizeko diskoan denontzat izena zuen, eta bueno, telebista batera ondoren, jendea eskatzen genuen, diskoa ateratzea, eta egia esan, denbora gutxekin, diskoa atera genuen. Gu bakarrik gainera, eta laguntzarik gabe. Bakarrik? Bai, enpresarekin eta estudio batekin, baino bakarrik. Eta lortu duzue jendeari flamenkoa gustatzea, gehiago gustatzea, Joni? Bai, kalean eta entzuten duzuna, ja flamenkoak kotxean eta mobilean, edo, bai, poquito a poco. Pixkanaka, ezta? Hor sartzen eta sartzen. Ni barkamena eskatu nahi dut zergatik nire euskera oso txarra da, baina zurekin ni euskara txarra eta zu abesten duzu eta jazta. Dena saiatzea. Saiatzea, ona. Eta Joni, hau da, euskaraz egiten duzun zure lehen elkarrizketa? Bai, lehenengoa eta zuzenean hemen daukat. Ez, meritu handia dakazu. Benetan, guk eskerrik asko, alegin hori egiteatik. Bai, zoragarri. Xabier Ramurizak koplak abesten ditu, Beltza? Ez dakit agian noiz bai Xabier Ramurizaren abestirik edo letrarik abestuko zenuketen? Gurentzako izango zen plazer handi bat, Hor baude aukerak, ez da, Xabier? Aukera asko. Ematen badia zen pozik, baina, Ozuk zerbait bereziki beraia idaztea edo, Xabier? Bueno, gaur zerbait idatziko dut. Guretzako pari bat. Baina, hau ez da gero kanta bat egiteko, hau zueri eskainia da, eta, bueno. Bai. Baina, bezaltuko dituzten nire kanta batzuk, Imanolen mendian gora, eta Euskal Herrian Euskaraz oskorrina eta beste batzuk. Oiek ongi geratuko lirateke, bertsio politak egin daitezke hor. Sonakairekin jarraituz, 2018an denontzat diskoa ateratzen duten, ez da? Eta iaz guztiekin, zuk esan duzun bezala. Ikusi eta entzungo dugu lehenbizi zuen lanaren zatitxo bat? Bai, eta gero jarraituko du izketan. Tira, Sonakai. Bai, Beltza, ze disko honetan abestiak daude euskaraz eta erderaz. Bai, gu beti egiten dugu hori, euskera, baina ere gaztenen. Eta zertan aldatu da, Joni, denontzat diskotik guztiekin diskora, Sonakai? Hori ez, denontzat egin genuen denontzako, baina guztiekin egin genuen, ez? Maria Berazarte, Iñaki Salvador, Omar González, Ketama, Paco Suárez, Los Golden, eta beraiekin diferentea izan da, ez? Haze nivela, Haze opari ere igual zuentzat, ez? Horrelako jendekin lan egitea. Eta hainbeste jenderekin lan egin da, zer ikasi duzue, prozesu horretan? Asko, beraiekin asko ikasten da, benetan. Eta gainera, gurentzako izan da, opari handi bat, ez? Eta zaka, no, ez? Eta haiek, zuek esana egin dute, ala zerbait gehiago eman diote zuen kanta edo zuen diskoari. Ala, zuek egin jaute egin, ala gehiago. Gehiago zergatik adibide bat urko, ez?
llega al estudio eta bere planta nola irekitzen dira ardoa. Ja, ikasten duzu. 2 minututan ja karrera daukazu. Beroketak, zu whisky esan duzu lehen? Bai, baina posea, tabana, beti beltzaz joaten da gaina elegante, urko beti horrela izaten da. Urko. Beraz, zuen erreferenteak ere badira, ez da? Zuentzat, gu txikitatik artista handiak. entzun ditugu, ez? Urkoren abestiak, Xaberleten abestiak, Mitole Txundi. Urko Amaran auzoan oso ezaguna da gure familiarekin, eta bai, daukago bizitza elkarrekin. Bai. Eta laster, ikusiko zaituztegu, Sonakai zuzenean kontzertuak ematen, beltza? Bai, urriaren 15ean egon gara Zumarragan. Urriaren 15ean Zumarragan. Hoi da, urriaren 23ean egon gara Amorebietan. Eta azaroren... Eure herria, Amorebieta. Amorebietan. Orain berri zen bizi nahiz, baina Amorebieta nire herria da, Amorebieta Etxano. Etxano ere esan, Gonbidatuta zaude. Nahi baduzu. Hortxe. Claro. Eta kontzertu horietan ikusiko ditugu onelako abestiak, klasiko bat. Zuretzat ilargia apurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Zuretzat ilargia apurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Idatzi nizunetan, ez zenun erantzun, ikatera nahi nuen, zukordea sartu, baina berdin du jada, nik ez zaitut maite, bila ezazu beste bat, naikusi arte, lere-lere-lere-lere-lere, naikusi arte, lere-lere-lere-lere-lere, naikusi arte, ez terriko korapiltzen noa, nahi nuke askatzea, kantu hau bukatzea. Zagutu zenuen sumendia, etengabe zu jauzian, itzaltzen doa orain, etortzen du. Honetan, kantu ezagunak, ez? Kantu ezagunak flamenkora ekarriak edo eramanak. Kontzertu bereziak ere eman dituzue, adibidez, Donostian, Kontxan, Katamaranean, kontzertu bat eman zenuten, eman duzue, ez? Duela ez asko. Zer modu joan zen hori? Bigarren aldiz, egon gara ja, ¿cuándo fue? Bai, larun batean egon ginen. Larun batean egon ginen gure bigarren aldia. Eta zer moduz, Katamaranean? Ni lehen da bizi aldian, pixka bat... Pixka mareatu. Gaizki bukatu nuen. Bada pastilla berezi bat, ez zizuten hori eman? Ez. Zorabioaren aurkako? Ez nuen hartu, baina ja bigarrenean ja kasera jo nintzen, eta... Soinuko froga, denok mugitzen, gitarristak horrela zegoen, ez? Bai, ez ki... Baina oso posik zergatik, jendea oso hurbilago, ez? Hemen ikusten duzu, eta hori ere bai, transmititzen da, eta gogorra da, ez? Taramagu denbora asko jendearekin... Kontzertuak eman gabe, ez da, hola kontaktuan. Y eso se agradece. Aizu, eta Madrilen eta horrela euskera zentzuten dutenean, flamenkoa eta zenola erreakzionatzen. Gustuko dute, bai, flipatzen dute. Bai, claro. Bai. Baina gure, joten garen tokitara, gure hizkuntzan abesten dugu, eta gure hizkuntza euskera da. Orduan... Bai, ezagutzen dugu eta gustatzen zaizu, baina txoke bat da. Txoke bat da. Kombinazioa nola egiten duzue? Jaialdi batean, euskeraz kantatzen dituzue, berzioak, gero, gaztelania zerdaraz, kombinazio. Bakarrik etortzen da, ez? Guk ez gara joaten abestiaren bila. Bera, etortzen da gurengana eta hor, bostak elkarrekin moldatzen dugu eta horrela egiten gara. Ez duzue, pentsatuta eramaten zer kantatu behar duzuen? Pocas veces. Bai, oso gutxi. Orduan ezagun egiten zaizu hori, ez da? Orduan. Hori merito handia da, Ez da, raxa, Hori da muy flamenko. Bai. Bai, improvisazioa oso flamenkoa, bai. Begira, ez dakit inoiz abestu duzuen itxasontzi baten abestia, baina lehen esan dugu eta irudiak baitugu. Sonakai itxasontzi baten. Ez du inoiz itxoite, itzik ez da esaten ez, zurekin ez bada,
Galdeko alkoa egan jarri eskua begietan begira. Bueno, hor, itxasoa lasai xamar zegoen. Bai, lehenengo aldiz, bai. Hor ez zegoen zorabiatzeko. Hau da bigarren aldia, Hau bigarren aldia. Hemen etzinen zorabiatu. Bestean bai. Hau da lehenengo aldiz, Bai? Bai. Zure kamisetik. Bai. Kamisetagatik. Ematen du laua dagoela, baina beti mugitzen da, ezta? Pika bat beti dauka. Hau guztia bikote abesti batekin hasi zen. Txoriak txori abestiarekin. Zuek nola gogoratzen duzue hori beltza zer izan zen zuentzat txoriak txorirena? Hori izan da gurentzako opari handiena, ez? Bai, amets bat, ez? Final un sueño, no? Bai, hori izan da... Eta gurentzako da besti bat oso handia eta modura egin genuen apaltasun guztiaekin eta kriston... Bai, zergatik, azkenean ez dugu ezer egin. Hartu dugu Mikel Laboaren abestia, himnoa denontzako, eta gure nuestra forma de vista, egin dugu horrela, eta izugarrizko reperkusioia, eta baino guretzat ez dugu berezia egin. Bai, zuek etzen duten espero horrelako arrakasta, ez da? Ez. Para nada. Ez duzu ezer egin, baina Got Talentko audientzia guztia... Hori da, bai... Epaileak eta danak jarrezen dituzten harrituta. Esplotatu zen horrela eta guretzako opari bat, gure bizitzaren oparia. Zuen momentura, nik ikusi nuen, beste batzuk ere ikusiko zuten, eta batez ere egun hortan, zue ikusteagatik nengoen zain. Gura, zuentzat izango zen esplosio bat, ezta? Izan zenuten arrakasta eta egin zuen impactua faileengan, publikoarengan, da gero hortik Eta guretzat ere bai etxean geundenak, harrituta geratu. Gero hemen voltatxeko, hori Madrilen zen, eta izugarrizko kariño, no? Tol argazkiak, diskoa firmatzen, brutala. Beraz, hor hasi zen dena esan dezagun, abesti horrekin, txoriak txori abestiarekin. Ez gara aspertzen, zuek abesti hori kantatzen ikusteaz. Ikusiko dugu beste behin? Tira, mentxe, Sonakai, txoria txori. Eta doak ebak iban izkio neria izango zen zuen alde dingo doak ebak iban izkio neria izango zen zuen alde dingo. Eta abesti honen ondoren Euskal Herri osoan zehar bilizarete beltza? Bai, gainera esan, hori ondorioz, ez gara paratu, ez? Osa, egon gara liburu guztietik. Azkeneko galderak ez ditugu guk egingo, hortxe lehenbizikoa. Kaixo da noi, nire izena Xular da, Amestudiotatik. Eta, zer esan ez, Sonakairen inguruan, ja urte batzuk atzea, ezautzen gehala, eta, proiektu ezberdinetan elkarrekin lan etxeko aukera izan dugu, eta, hemen grabatzen ditugu Sonakairen abestixak eta diskak, eta, galdera bezala, aber gustora dauden, lortutako maitzarekin, eta, aber ze pentsatzen duen. Haupa, Sonakai, gora Euskal Flamenkua. Azular. Sorpresa? Zer diozue? Bai, sorpresa. Azular erraldoia deitzen dut. Azular erraldoia. Bai. Zergatik guretzat, familiakoa bezala da, ez? Mutrikun dauka Amestudioa, eta juten gea bere etxera eta bere aita, bere ama, nola, como nos acogen. Bai. Maravilla bat da, la verdad. Oso ondo bikain gora Euskal Flamenkoa esan du. Eta orain Iruñera goaz, beste galdera bat egingo digu, Iruñako kaletar batek, Josebak aurkituko du norbait, aurkitu ote du. Joseba, hola garai, arratsaldeon. Galetu nahi nizuen, hemen badago Iruñan Flamenco on Fire izeneko jaialdi erraldoi bat, eta ja nozbait etorri zareten, edo gogorik balduzuen nozbait etortzeko onara.
Bai, egon gara. Bi aldiz, ez, egon gara. Bai, bi aldiz. Bi aldiz egon gara. Eta zer moduz? Esperientzia soplita. Izugarria. Bai. Izugarria. Flamenko fire da... Flamenkoetik igual handiena, ez? Ni pentsatzen den baietz. Bai, gaur egun... Euskal Herri mailan zuentzat itzordu importantea da. Bai, zergatik, en el Bienal edo Bartzelonan egiten dute festivalak handiak. Baina, bakarrik aste bat, Tomatito, Mercé, Estrella Morente, Ketama, guk... Baina, kaletik aurkitzen duzu dano pintxo jaten edo, eta zoragarria da. Joan behar dugu, Bai, ni apuntatzen naiz. Gu apuntatzen gara. Baina honez gero labur, zonakaik zer esan nahi duen ere, nahi dut zuek esatea jendeari. Itza, zonakai. Gure hizkuntzan, ijituaren hizkuntzan, urria, esan nahi du. Hori. Zergatik, gurentzako urria. Gurentzako da, gauza oso gustokoena, ez? Bai, ez da urrea materialaz. Urrea da abundantzia edo altxor bat. Aha, hoi da. Ados. Bikain, zuen kompletan ere hortxe dago urrea hitza oso ongi idatzita. Joseba Olagarai, eskerrik asko. Eta, beste galdera bat, Maialen? Bai, azkeneko galdera bat. Nork? Bai, presa dute? Azkeneko galdera. Ostia. Hau, pasonakaiko lagunak, zer modu zaudek, ondo? Mentxe nire Donostiko estudiotik, mezutxo hau bialtzen dizuet. Esateko ore bat izan dela zuekin eszenatokiak partekatzea. Eta izaten jarraituko duela, zer segurazki ziur, gehiagotan koinzidituko dugula kontzertuetan, elkarrekin abesten, eta jakin niri bentsat, asko transmititu diazuela beti, zuen musika bihotzetik ateratzen dela, eta hori oso eskertzekoa dela gaur egun, ez? Eta, nik alderatxo bat akazuentzat. Badakit, barkuan ibili zaretela jotzen, kontzertu pare bat, ni ere bertan ibiltzen naiz udaro asteazkenetan, bertan barkuan jotzen, eta badakit batzuetan marearen arabera, ez dala lan erraza izaten zutik mantentzea, eta gitarrarekin asmatzea, ez? Horten nire galdera hori da, ze badakit zuetako batek edo piskat mareotxo bat izan zuela barkuan, orduan nire galdera hori da. Zer moduz moldatu zarete barkuan kontzertuak eskintzen. Beltza, mareatu dena zuzara? Bai, ni naiz. Nire bizualdia oso mareatuak bukatu nuen. Bigarren gaina oso ondo. Zu bakarrik, talde osotik zu bakarrik mareatu. Ni eta Abi Eskudero. Gitarrista, bai. Bi gitarrista, kasualidadea. Bai, bukatu genuen... Tira, gaur espero dugu ez mareatu izana, eskerrik asko benetan gurekin izatearen,